Kaixo, GeoGebraren kalkulu horriaren beste erabilera bat landuko dugu gaur. Badakizu kalkulu horria begibistan jartzeko menuan ikuspegia aukeratu behar duzula eta ikuspegien artean kalkulu horria lehioa aukeratu behar duzula. Problema hau daukagu. Banaketa estadistiko honen maiztasun taula egin nahi badugu horrela jokatuko dugu. Demagun lehenengo bi zutabe hauek ja osatuta ditugula. Hau da, x zazpi aldagaiaren balio posibleak 0, 1, 2 edo 3 anai arreba. Eta zutabe honetan maiztasun absolutuak agertuko dira. Hau da, zenbatek erantzun dute 0, zenbatek erantzun dute 1, 2 eta 3. Jasotako datuek lagina osatzen dute eta bere tamainari n esango diogu. Maiztasun absolutuei f azpi esango diegu. Maiztasun erlatiboei fr azpi esango diegu eta f azpi zati n, zati lagina, eginda kalkulatuko dira. Maiztasun absolutu metatuak. F azpi i, f handia erabilita, esango zaie, eta nola lortuko dira? Altuera horretaraino egin diren maiztasun absolutu guztien batura. Eta maiztasun erlatibo metatuak, f handia r azpi esango diegu, eta nola lortuko dira? I lekuraino dauden maiztasun erlatibo guztiak batuta. Osa dezagun maiztasun taula. Maiztasun erlatiboen zutabea. Nola osatuko dugu? Lehenengo elementu izango da dagokion maiztasun absolutua zati laginaren tamaina. Laginaren tamaina kalkulatzeko maiztasun absolutu guztien batura egingo genuke. Hemen idatziko genuke laginaren tamaina n baldin bada, n nola lortzen da formula honekin. Batu, ireki kortxetea, hemendik, bi puntu, honainoko elementuak, itxi kortxetea. Enter, eta hemen dago laginaren tamaina. 15 erantzun jaso dira. Maiztasun erlatiboak. Maiztasun erlatibo bakoitza kalkulatzeko formula hau erabiliko dugu. Berdin, dagokion maiztasun absolutua, zati, laginaren tamaina. Laginaren tamaina kantitate finkoa denez, kantitatea idatziko dugu. Enter, eta hauxe da maiztasun erlatiboa. Honek zer esan nahi du? Unitate batetik 0,33 erantzun dutela 0 anai arreba. Hau da, ehunekotan, 133 erantzun duela 0 anai arreba dituela. Zutabea osatzeko nahiko daukagu karrat urdinontatik tiratzea. Eta hemen ditugu maiztasun erlatibo guztiak. Guztien baturak bat eman behar du. Egiazta dezagun. Berdin, batu, ireki kortxetea, hemengo elementutik, bi puntu, elementu honetaraino, itxi kortxetea. Enter, ondo egin dugu. Maiztasun absolutu metatuak. Formula honekin lortuko dira. Lehenengo elementua honen berdina izango da. Bigarren elementua lortzeko lehenengo elementuari gehitu behar diogu altuera berberean dagoen maiztasun absolutua. Hauxe. Enter, eta prozedura hori jarraituta, azkenean laginaren tamaina izan behar da azken zenbakia. Ondo egin da dago. Maiztasun erlatibo metatuak. Prozedura hau izango da. Lehenengo elementua hauxe izango da. Bigarren elementua lortzeko, lehen lortutako elementuari gehitu behar diogu altuera berberean dagoen maiztasun erlatiboa. Enter sakatuta lortu dugu. Arrastatzen dugu eta
Azken elementua, maiztasun metatu osoa bat izan behar da. Askatzen dugu eta bat agertzen da. Ariketa honi dagokion maiztasun taula estatistikoa osatu dugu. Bukatzeko taularen itxura hobeto dezakegu. Hemengo lerroari azpian marra bat jarri aldiogu, nola egin hori. Hemen aukeratuta, azpiko marra. Eta lehenengo zutabearen elementu hauek ere marra batez inguratu behar dugu eskumaldean, mintzat. Eta kolorez ere hornitu dezakegu, horrela. Eta gainera, taula bera hartu eta eskumako botoia sakatuta sortu taula egin dezakegu eta hemen agertzen zaigu. Eremu grafikoan daukagu. Eta orain zure txanda. Ariketa bat proposatzen dizut. Datu bat hainbat aldiz jaurti da, hemen dituzu lortutako emaitzak. Emaitza hauek hartuta, egin ezazu banaketa estadistiko honi dagokion maiztasun taula osoa. Hau bezalako bat hain zuzen ere.